16. mendeko gaztelania klasikoaren jabe eta 21. mendeko euskaldun irakurleari iraganeko urrezko letra horiek euskara dotore eta gaurkotu batez eskaintzeko da eta eskaintzeko izan da Luis Baraiazarra jatorrizko idazkerari zor zaion xehetasun txikiena ere kendu gabe. Zoriontzekoa da, bai egindako itzulpen lana, meritu handikoa dalako, baina baita be Gontzal Mendibeleen musika ezagutzari esker eta bere aleginari eta lanari esker, gutariko askori asko errazago egingo jakusalako zeinbait pasarte ezagutu eta gogoan hartzea. Horregatik iruditzen zait, garrantzitsua, gaurko hau, ez izatea, aurkezpen ekitaldi soil bat, eta bihurtzea, danon artean, Luis Baraiazarrak eta Gontzal Mendibilek merezi duten omenaldia. Zorionak bioi. Azken batean betegarria da, ze inor omendu behar bada eta goraldu behar bada gure Luis dugu, ze bere lana da, txapela gentzekoa. Niri burura etorri zitzaidan San Juan Gurrutzekoren obra osoa bere errepikapen ilungune eta guzti dela ederra, garrantzitsua. Eta ez dugula euskaldun espiritual eta irakurle prestuari hori zertan ukaturik. Zorionak bihotzez, Luis eta Gontzal eta eskerrik asko. Poesiaren sakona hausnartuz eta kantuaren barrukotasuna gozatuz, sartu gaitezan itsaso eder horretara, bertako olatu erakargarrietan kululkatzera. Neugan naiz bizia da, ta jainko gabe, ezin bizi ura gabe, bizioan adi, bizi hau zer izango da. Mila eriotza zaibada, hemen nago, bizi minez, hiltzen banai zile zinez.